Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Egunon lagunok, gaurkoan Arraraz herrira hurbildu gara. Arraraz, Basaburuan aurkitzen den herria da. Zehazki, Iruñerritik 41 kilometrotara iparraldera. Hemendik Ernaitzu mendia igoko dugu, 1203 metro dituen mendia. Esan bezala, Arraraz herritik hasiko dugu gure ibilbidea. Guztira, 8 kilometro eginez, eta 500 metroko desnibel positiboa egingo dugu. Esan bezala, joan etorria leku berdinetik egingo dugu. Orain, motxila hartu, ura hartu hemen parean dugun iturrian, eta bagoaz. Ernaitzu mendia, Nafarroako iparraldean, Basaburua baiaran kokatzen den 1203 metroko tontorra da. Ireber mendia du lagun, eta bien arteko kombinazio ederra osatzen dute. Haitz eta muilo berde eta zabal bikaina osatuz. Gure ibilbidea, Arraraz herritik abiatuko da. Igora gogor baten ostean, baso liluragarri batera iritsiz. Behin lepoan, Ireber eta Ernaitzu mendiak behatzeko aukera izango dugu. Basaburua baiaraz disfrutatzeko aukera paregabea da. Bertako ikuspegiak Nafarroako mendi ugariz gozatzeko aukera eskainiko baitigu. Bera, Nafarroko urbanalerroan kokatzen da. Basaburuako baiara honen hegoaldean kokatzen delarik. Gure gaurko helburua, beste bin ere izanen da, Ernaitzu mendiko eta orokorrean baiara honetako naturkontuak zuen etxetara eramatea. Izan ere, ezagutzen duguna baloratzen dugu. Eta beraz, natura baloratzeko eta naturaz disfrutatzeko, hau ere ezagutu behar. Beraz, gehiago luzatu gabe, goazen mendira.
oso gertu dagoen larre handikote honetan. Zonalde honetan, bai eta Basaburuako baiaran orokorrean, klima atlantikoa da nagusi. Itsasoaren eragina oso handia da, eta bertatik datozen fronte hotz eta hezeek prezipitazio asko botatzen dituzte zonalde honetan. Hartara, ekosistema atlantikoan hitz ikusteko aukera izango dugu. Basoan, batez ere espezie nagusia, batez ere altitudean, pagadia izanen da. Baiaran aldiz, pagadia aritzarekin ere nahastuko da. Bien bitartean, altitudeko larreetan, abereek batez ere lagunduta, halako zonalde lauak eta garbiak nagusitzen dira. Beraz, beste bien ere, gure abeltzainen eta gure abereen papera erabakigarria da paisai hau moldatzerako garaian. Eta askotan, gure abeltzainei ere, hause zor diegu, ez? Guri jaten eta ongi jaten ematen diguten arren, gure paisaia eta zonaldea ere oso ongi mantentzen bai dute. Gure lankideak Ernaizu mendian eta honen natur ingurunetan ibili dira, eta gu gaurkoan Igoara etorri gara. Hemen Ireatzaldean ikusten duzuen herria da Igoa. Basaburuan aurkitzen da, herri txikitxo bat da, 80-90 biztanle inguru ditu. Eta orain gu herrira jaitsiko gara, Leontxorekin hitz egitera, ea zer kontatzen digun. Goazen. Bueno, gaurkoan Igoan Leontzio uharterekin gaude. Leontzio hemen Igoan jaiota eta bizi da, asko gustatzen zaio herriko bizitza. Lan egin zuen hemen baiaran eta inguruko baiaretan ere bai mankomunitatean, eta jada jubilatuta dago. Zer moduz, Leontzio? Egunon, oso ongi. Jubilatuta oso gustora. Bai, eta konta iguzu, non gaude gaurkoan? Gaur gaude Igoan, Basaburuko herri batean. Bai, eta, bueno, da herri bat, ez dakit, 80 bat biztalde edo dituna. Bai, herri altu xamarra, ikusten duzten bezala. Bai, 725 metroko altueran dago. Eta, bueno, orain jubilatuta, hementxe bizi naiz poz-pozik. Eta, bueno, biztanleen aipatu duzu, normalean biztanleko kopuru hori zarete, baina gero asteburutan edo udan zehar aldatzen da? Bai, asteburutan beti zer bat gehiago etortzen da. Eta, bueno, astean zehar, hemen, ez dakit, egongo gara berroi bat lagun edo zerbait txola izanen geha. Baina asteburutan, bai, asteburutan ja, Iruñein daudenak edo torzen die herrira berriz, eta nabari izen da, eta uda partean minepin gehien. Eta ze zerbitzu mota dituzu hemen Igoan? Bueno, hemen zerbitzu, ostatu bat badugu herrien bertan, eta gero, osasun zerbitzuak eta ikastolak eta udala eta hotena eta hemen 6 kilometrora, Jaunzara zen, hor dago Baile Guzerako udala, gugara kontzejuak, eta hor dago udala, eta hor daude ikastola, osasun etxea, dago farmazia, dago supermerkado txiki bat, eta zerbizio gehienak hor daude. Eta Igoako herritarrek non egiten duzuelan? Bueno, Igoako herritarrek, hemen herriin ja oso gutxi edo bat bakarrik, ja zindaztale bat da, abeltzain bat da, nire hilu bat, eta bera ditu hemen behiak eta ardiak eta hola. Eta beste jendeak, normalin kasetenak hemendik Iruña herriko zehorta joan dire lanea, batzu tailerretara, beste zehamotea, bakarron bat bada kamionak nibiltzen dena, eta hola.
Eta herriak ze aldaketak izan ditu azkeneko urte hauetan? Bueno, pues herriak izan duen aldaketa handina hori izan du da, ez? Lehenago etxe guztietan zauden behiek edo txerriak edo ardiun bat edo beste. Eta, karo, oain bizitza, oin beste aldatu denez, lehenago pues, dozena bat behiakin eta ardi batzukin, zeon bizitza aurrera ateatzea eta familia ateratzeko modu bat, ez? Bai. Eta oain ja hoi, pues ez, ja bukatu da, pues ja, ez dut, ja behar dutu ja kopuro ondiogoak, eta, karo, hemen terren osea nahiko gustokoa da. Urduan, pues alde hortatik jendiek hartu ditu, pues beste bide batzuk, beste lan batzuk, eta hola, bai. Baina orduan, azkeneko urteetan herria hazi egin da edo txikitu da? Herria hortxe mantentzen da, joan den, ez dakit, 15 urteetan edo mantendu egiten da, bai, jetxi ez da egiten, bai. Eta horrelako herri txiki batek bizirauteko zer uste duzu behar duela? Bizirauteko behar lukena litzeke, beti esan duten bezala, Nafarroko gobernu aldetik eta laguntza bat zerbait gehiago, herri txikik mantentzeko. Esaten dute bete, herri txikire eman behar zeutela laguntza, edo abeltzain txikire eman behar zeutela laguntza, bino oitena gelditzen da hitzetan. Hitzetan, eta gero ez dute ematen, eta, karo, ez dakit, normala den ez den normala, bino laguntza guztik dena biltzen ditute, abeltzain handik, edo enpresa handik, edo herri handik dienik. Arraraz herritik atera gara eta porlanazko pista jarraituz erreka pasa dugu. Bertatik, ezkerreko pista hartuta 200 metroko desnibel positiboa igo dugu. Eta hemen, orain bide gurutze batera heldu gara. Marka horiak jarraitu ditugu. Hau da, Arrarazetik Beruetera dijoan pista. Orain bide gurutze honetan, marka horia alde batera utzi eta eskuineko bidea hartuko dugu. Bagoaz!
Iritsi gara gure tontorrera, Ernaitzu tontorrera, 1203 metrotakoa. Esan bezala, Arrarase herrian hasi dugu gure ibilbidea, eta porlanazko pista jarraituz, marka horiak beruetera eramaten dituztenak, hain zuzen, horiek jarraituta bidegurutze batera heldu gara. Bidegurutze horretatik, marka horiak utzi eta bidezidor batetik basoan sartu gara. Desnibela hasieratik oso gogorra da, izan ere bidegurutzera arte 200 metroko desnibela igo dugu, eta ondoren bidezidorrean barna beste 500 metrotara edo desnibel positibora helduz. Hemen parajeak izugarrizkoak dira. 360 graduko ikuspegiak ditugu. Atzean Iruin herria ikusten dugularik, eta noski Izaga eta Elo mendia adibidez oso ondo ikusten ditugu. Baita Aralar mendilerroa edo Urbaseta handia edo Beriain tontorra. Atzean Bortziriak geratzen dira, adibidez Irakurri mendia, aurten ere egin dugun tontorra. Baita atzean Mendaur mendia. Esan bezala, Ernaitzu mendia edo tontorra iristean bertizonekin topatuko zarete. Inguruan ere kronletxat eraudela ematen du. Guk orain behatzera joango gara. Amaiketakoa jan, ikuspegi hauetaz gozatu eta bagoaz bera. Nahiko garrantzitsua eman diezagukete, baldin eta hauen eraztunak ikertzen baditugu. Arbola guztiek urtero ateratzen dute eraztun bat. Lehenik udaberriko zura ateratzen dute, apur bat argiagoa dena, eta bigarrenik udazkeneko egurra ateratzen dute. Eta bi egurroiek egiten dute eraztuna. Eraztunen nondik norakoak aztertzen dituen zientzia dendrokronologia esaten zaio. Eta honen bitartez, gertaera klimatikoak edo zuhaitzaren beraren bizitza pixka bat ikertu dezakegu. Adibidez, eraztunen arteko distantzia handia bada, esan genezake urtaro edo urte ona izan zela zuhaitzarendako prezipitazio ugari eta temperatura epelekin. Aldiz, eraztunak txikiak eta estuak badira, askotan urte hori idorra izan dela esan nahi du, ez? Zuhaitzen adinaren kontuak ere ikusten alditu eraztun hauen bitartez, eta finean mendiragoa zelarik halako egur pilaketa bat ikusten dugunean, batzuetan interesgarria. Anfibio atzeman daitezke. Euskal Herrian 4 uhandre mota ditugu. Euskal Herriko ibai zein putzuetan bizi direnak. Uhandre alpinoa edo alpetarra, uhandre piriniarra, uhandre palmatua eta uhandre marmolairea. Kasu honetan, uhandre palmatu hainbat ale ikusi ditugu putzu honetan. Eta gure basabizitzaren nolabait animali nahiko politak dira eta ikusteko nahiko errezak. Askotan, putzu zingira eta ibai hauen garrantzia oso handia da ekosisteman. Anfibio hauen garapena eta bizitza bermatzen baitute. Beraz, gure urmaelak eta gure ibaiak zaintzeko ardura handia hartu beharko dugu. Zoikaztegi zahar baten aztarnak iragartzen dira. Zoikaztegi bat finean da lurralde eze eta hotzetan ematen diren zingira mota batzuk. Nolabait,
ur irtenbiderik gabeko arro batean material vegetala pilatzen joaten delarik. Eta urarekin nasirik, halako hartzidura prozesu batean sartzen da. Materia organikoa guztiz deskonposatu gabe geratzen delarik. Prozesu horren bitartez, zoikatza deritzegun material bat sortzen da. Karbono kantitate handiko materiala, oso beltza. Zoikatza askotan erabili izan da erregai moduan, bai eta ongarri moduan ere. Baina egia da zoikaztegiek izaera oso azidoa erakusten dutela. Bai eta nitrogeno eta fosforo mantenugaien urritasun nabarmena ere. Nolabait, Otsolako zonalde honetan ez da benetako zoikaztegi bat ematen, izan ere paraje honek badu uraren irtenbidea eta ez da arro itxi bat guztiz, baina egia da zoikaztegi baten zantzuak ero nabari direla. Bueno, eta orain Leontzio gaiaz pixka bat aldatuz, hemen inguruko herritarrek ze harreman mota ukazu hemen inguruko naturarekin? Ona, oso ona. Herritarrak elkarrekin harreman ona, eta naturarekin bai. Hemen oso naturazaleak gara, eta nahiko harreman ona. Eta nola zaintzen duzu zuek ingurunea? Bueno, pues ingurune zaintzen da, ingurune zaintzeko badak zein behar den, lana. Lana. Orduan, eta lan asko, ordaindu gabe, egin behar duzu. Eta bai, momentuz nahiko ongi mantentzen da. Aber, hemen da gaurrera, oain heldu den generazio gaztiok eta berriok, ja pixko bat hartzen duten lotura hoi eta zeitzen dioten. Eta, gaztei buruz oraintxe galetuko dizut, baino zuk aipatu zula, baino lehenago, aipatuko dizkiguzu hemen inguruko eremu horrela esanguratsuenak edo herritarentzako garrantzitsuenak direnak, izenak eta? Bueno, eremu horretxok, hemen dago Iriber mendia, hori da Berueteko terrenoan dago, Iriber eta Arnaizu, eta nahiko esanguratsua da eta nahiko jende etortzen da bertara. Nahiko jende etortzen da. Gero harren azpien dago Otsola, baiara bat oso polita, hori da arrar askoa, eta horrek ere badu, jende asko erakartzen du horre. Hori biegola hemen dauden erakargarrienak edo izendatuenak hori biek. Eta aipatu izan bezala, gazteen inguruan gazteek ere bai erabakitzen dute edo egiten dute hemen bizitzeko autua edo kanpora ateratzen dira bizitza edo lan egitera? Bueno, normalin lan egitera kanpora ateratzen dira, baina gero hemen bizitzeko autua egiten dute. Bai, hemen bizitzeko autua egiten dute, hemen bizena dute, eta ez dago oso erresa ere, zengatek lur sailak urbanora pasatzeko eta nahiko oztopo jartzen ditute. Eta, karo, oztopoa galdu batetik, oztopoa bestetik, eta exigentzia asko ez. Eta, karo, gauzo ditena azkenin biltzen da dena dirua izaten da. Dena dirua izaten da, eta, karo, jendea nahi du, diru gutxeoken, etxe bizitza bat, inbeste mota batekoa edola, bino dauden norma urbanistikoak eta nahiko gogorrak dire, eta, aldutenak egiten dute, eta aldez balema dute, ez dakit nolapait modatzen dire, bino, gehienen nahia edo autoa bertan bizitzea da hemen, herritan. Eta gaiaz pixka bat aldatuz berri ere Leontzio, hemen herrian igoan ze hizkuntzetan hitz egiten da? Hemen, denak euskaldunak gara, denak euskaraz badakigu, bino ez dakit sartu da kriston espainolitiza, eta normalien denak erderaz hitz egiten dute. Eta zergatik uste duzu hori pasatzen dela? Ez dakit, zergatik izanen den. Moda kontua izanen da, edo zerbait tola, bino, ez dakit, nek denaken euskeraz eta neri denak euskeraz, Bino, badaue hemen jende asko, betiko euskaldunak, eta jende gazteoari, erderaz jende otenak, eta hemengo gazte muzik euskeraz oso ongi dakite. Beraien tartin bete erderaz mintzatzen die. Bino uste dut barazo hau ez dela hemengoa bakarrik, toka askotakoa, eta euskara pixkanaka, gero eta jende gehiago da euskaraz dakina, eta gero eta gutxiago erabiltzen duna edo hitz egiten duna. Eta hori kriston pena da.
Bai, eta horren arira, galetu behar nizun, igoako belaunaldi berriek euskaraz ikasten dute ere, bai? Bai, ikastenak eskoraz egiten dute. Ikastenak eskoraz egiten dute, eta badakite dena osongi. Bino da pena bat jakin eta ez erabili edo ez hitz egin. Claro, eta euskara da, gure altxor bat, eta gure arbasoa gutze diuten zerbait, ez? Orduan, mantendu behar dugu hoi. Eta, euskari buruz ari gara hitz egiten orain, baina ze beste ohitura dituzue hemen herrian? Hemen ohiturak, hemen taberna bat badaukigu, eta nahiko taberna zaleak gara. Gustatzen zaigu afariak egiteatutzea, eta gosariak, eta bai, asteburutan, nahiko biltzen gara, faltzen larunbata gabetan, eta igande gabetan ere biltzen gara kuadriltxo bat. Eta bai, denak adiniko jendeak gaina, 84 urteko bat, beste 80ko bat, beste ni gaztena, eta nik ere 70 urte, eta gustora egoten gara, elkarrizketatxo bat, eta oso pozik. Eta beste belaunaldiko herritarrekin edo bizilagunekin ez zarete elkartzen edo... Bai, baduela, bino, garai batean herri batean izatzen zen denakin. Izan 80 urtekoa edo izan 18 urtekoa, denak bat izaten ginen, ez? Gero ja, zezenen ikastolak eta hemendik lekotota taldekan egiten, jagoan biltzen die, adinen arabera, kodile diferentik edo, bai. Bio harremana denakin osona, Orduan, beste herrietako jendearekin ere bai, ez? Bai, eta iguan gertatu da herrin guztietan, ez? Gazteak ja dire, beste generazio bat edo, harremana daukagu denak, gazteak adinduek gazteakin, dena nahiko harreman ona. Beraz, giro polita. Bai, giro polita sortzen da, bai. Leontzio, eta joango gara orain zuke guri herria pixka atera kosteko? Bai. Venga, bagoazen. Egin dugu bultatxo bat. Heldu gara gure helmuga puntura. Gaurkoan Ernaitzu mendia igo dugu, 1203 metro dituen mendia. Esan bezala, Arraras herritik hasi dugu gure bilbidea, eta Porlanazko bide batetik, bide gurutze batera heldu gara, marka horiek jarraituz. Marka horiek Beruetera iristen dira.
guk alde batera utzi eta basoan sartu gara. Hasieratik hasi dugu aldapa gogor eta oso desnivel handikoak igotzen. Eta basoan ere bai, igoera jarraitu du, baina eseak egiten, basoan barna. Hortik lepora iritsi gara, eta bertatik Ernaitzu mendia izan dugu parean, bertize txuri batekin ikusten duguna. Bertatik ondoan Ireber mendia ikusteko aukera dago, eta ez bakarrik hori. Baita Iruñerria, Izaga, Elomendia, Aralar, Urbasa, Handia eta beste aldean geratzen diren Irakurri edo Bortzirietan dagoen Mendaur mendia ere bai. Esan bezala, parajeak izugarrizkoak dira. Ibilbidea guztira 8 kilometrotakoa da, 4 kilometro igotzen eta bestea jaisten, bide berdinetik egin duguna. Oso ibilbide polita da familiekin eta baita umeekin ere egiteko. Ura hemen herrian bertan hartu dezakezue, bidean barna ez duzue ura hartzeko aukerarik. Gogoratu, ere bai krema sartzea motxilan edo hasieratik ematea. Naiz eta basoan barna sartu, goian Ernaitzu mendian ez dago itzaliketa. Beno lagunok, gure ibilbidearekin bukatu dugu, hurrengoan ikusiko dugu elkar. Azidotasun edo mantenugai urrien aurrean haien estrategia bereziak garatzen dituztenak, hemen zoikaztegi hauetan bizi ahal izateko. Horren adibide oso nabarmena eta oso bitxia dugu hementxe ikusten ditugun landaretxoak. Pingikula generoko landare aragilaleak dira. Nolabait, haien nitrogeno zein fosforoa zein lurretik hartzeko zailtasun handia dituzten, insektuen bidez berenganatzen dituzte. Eta hostoetan halako material oso likatsu bat dute insektuak pegaturik gelditzeko. Ona beraz, zoikaztigitara ederki asko moldaturiko espezie bat, bere estrategia oso ongi findu duena. Landareek edota anfibioek mugitzeko erraztasun gutxi edo bat ere ez dute. Horregatik, uandreak bezalako animaliak ikusteko, erraztasun nahiko handia dago. Ordea, beste animalia batzuekin, ugaztunak edota txoriak kasu, ez da berdina gertatzen. Haien mugitzeko ahalmena oso handia da. Eta askotan, haien zentzumenak ere, oso adi daude, harraparia noiz etorriko zain eskapu egiteko. Horregatik, basabizitza mota hau nolabait aztarnen bidez rastreatu daiteke. Eta askotan haiek ere pistak uzten dituzte. Hemengo zonaldean aurkitu ditugun lumak edo ileak direlarik adibide oso ona. Luma honen kasua, seguruenik larre hauetan ederki biltzen den buztanikara horia txuriarenak izanen dira. Eta ie aldiz batek daki basurde batena, txakur batena akaso edota zaldi batena. Finean, askotan, berriz ere diot, gure basabizitza ikertzeko, hauen edo honen aztarnen bila jardun behar dugu. Ikusten oso zailak baitira. Baina begi apur batekin hauen presentzia nolabait testatu dezakegu. Eta kontutxo honekin gaurkoz gure saioari amaiera emanen diogu. Espero dugu zuen gustukoa suertatu izana eta hurrengo saio batean ikusiko dugu elkar. Aio! Bueno, Leontzi, abiatuko gara orduan? Bai, abiatuko gara, herrien bueltatxo bat egitea. Hau da herriko etxea. Bai.
eta, bueno, batzarraketara da hemen die, eta da parte ostatua. Ah, bale. Bai, ostatua dago alokatuta orain, eta, bueno, dago zehar emazte batzuk, eta, bueno, berarekin nahiko gustura gaude, bai. Eta gero hemen goitxe hau, ez dakit garai batean, esaten dute, ez dakit, esan duzela konbentua edo zerbait hola, ez? Ah, bale. Eta, bueno, gero etxe bezitza normala bihurtu zen, eta, bueno, orain nabaritzen zaio gaina, zerbait berezia, goien eta badula, eta bai. Hot dire beteko etxeak edo, eta bai, hoi da nire etxean, hor bizitzen naiz etxe hortan. Eta, bueno, hoi oso ondia zenez, pues, bueno. Hau parekoa? Bai, hoi, pues inun jazatitu, eta oain daude horretea 6 etxe bizitza daude. Ah, bai. Bai, baten barruan 6 etxe bizitza daude. Bai, eta galdetu behar nizun Leontzio, hemen herrian, nola zaindu dira urte hauetan eraikinak esan nahi dut? Mantentzen dira betikoak edo joan dira berritzen? Bai, mantentzen dira betikoak, oso ongi gaina, ikusten duzu, nahiko txukun daudela, eta bueno, hemen hau zegoen pixko bat ondatuta edo, eta ja berritzen eta mantentzen lanak egiten, eta bai, alde hortatik oso gustura, bai. Eta ze jai edo ospakizun berezi bauka hemen iguan? Hemen jaiek izaten die irailan 8, la natividad, da, hemen gozea, bai. Eta hortik izaten dire, eta gero, bueno, iotik edo egiten ditugu urtarrilan. Urtarrilan azkeneko asteburun egiten ditugu iotik, eta, bueno, bai. Bueno, nahiko jai xumeak, eta, bueno, oso ongi, herreko jendiek oso gustura pasatzeko, eta oso ongi pasatzeko, bai. Eta hemen inguruko beste herrikoek ere bai, bueno, herrikoak etortzen dira, ona? Bai, herri batetik bestera, badago itxure, bestetoko bete inbalemade bestak, hemen garea jotekoa, edo handigonea atortzekoa, edo otxuroi mantentzen da, bai, oso politxe da, dena baiarako hendi, bai. Eta ze ekintza mota egiten dituzue jai horietan edo? Bueno, ekintzak garai batien askoz gehiago egiten zen, hemen pilota partidoak eta frontona nola dugun ona, pilota partidota asko egiten zen, eta garaietan, bino, karo. Oan, ja, kontzegu, diro aldetik ere murritxago daude, eta ja, ekintza gutxi egiten dira, bai, egiten dira, herri bazkarik, eta bai, beti zerbait jartzen da. Gehu umintzat, bai, jartzen die, gauz, horik, puzgarriak eta horietatik, eta, bueno, herri txikiotako zen. Bai. Eta horren, imaginatu Leontzio, etortzen zaizula kanpoko lagun bat bisitan, nora eramango zenuke eta zekintza motak egingo zenituzke berarekin bai hemen herrian eta bai natur ingurunean ere bai. Bueno, pues, kanpoko jende honera etortzen dena, bueno, natura zalea balema da, pues, bueno, badago hemen nahiko natura, asko gustatzen zaiona, urduan, pues, ez dakit, edo mendi buelta bat nahi balema du, oso mendizalea naiz, hemengo menditenak oso onge izagozen ditut, eta, bai, oso politia da, eta, bueno, normalin, iritik etoz jende ere, herri hau asko gustatzen zaio. Dago nahiko eguzkitzu, nahiko argia da, etoz neba du, eta, bai. Bueno, oso ondo Leontzio, eskerrik asko. Nik uste gu jarrituko dugula pixka gure bisita hemen iguan zehar. Oso ongi. Baina eskerrik asko kontatuko zuen guztiarengatik. Bale, eskerrik asko zuei, aukera emateagatik. Eta, bueno, nahi duztirin, hemen izango gara. Bai, bueltatuko gara, segureni. Bale, eskerrik asko. Venga. Bueno, eta Leontzok hemen utzi gaituela, aprobetxatuko dugu saioari amaiera emateko. Ikusten duzuen bezala, hemendikan oso bista ederrak ditugu. Aukera paregabea izan dugu Igoako herria ezagutzeko, Leontzok gauza asko kontatu dizkigu. Oso herri xarmangarria da, berak esan duen bezala asko zaintzen dute, saiatzen dira ondo zaintzen. Beraz, bueno, merezi du hona etortzea bisitan, Igoa ezagutzeko, gu honekin bagoaz eta horrengoan ikusiko dugu elkar. Aio!
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.